Delhi, Indiako hiriburua. Munduan biztanleria azkarren ugaritu den eta ekonomia gehien hazi den lekua izan arren, hiriak hazten jarraitzen du. Biztanleriaren 10% gutxienez, pobreziaren atariaren azpitik bizi da. Gutxieneko soldatarik gabe eta gizarte segurantza sistemarik gabe, aulenentzako bizirik irautea eguneroko borroka da. Hau Shastri Park da, hiriko eremu pobrenetako bat. Hemen jarduera oso bereziari esker bizirauten dute. Hondakin elektronikoak birziklatzeko eremu zabal baten bihotza da. Birziklatzaileak ugariak dira, baina praktika ilegala da. Hiriko pobre gehientsuenak bizibide honetan jarduten dira. Beste aukera ez duten pertsonak dira, eta honetan dihardute bizirauteko. Esango nuke, bakarrik eskualde honetan 800.000 familia bizi direla benetan hondakinetatik. Guk geuk desmuntatzen dugu material hau, eta elementu ezberdinak bereizten ditugu. Oraindik funtzionatzen duten pieza guztiak saltzen ditugu, eta gainerako materiala zatitu eta saldu egiten dugu bereizita. Jakina da hondakin elektronikoek dituzten osagai anizkunak eragina dutela giza osasunean. Hondakin horiekin lan egiten duten pertsona gehientsuenak ez dira jabetzen inpaktu horretaz. Ez duten neurririk hartzen hondakin mota horiekin jarduten direnean. Berotzen badituzu, kearekin produktu kimiko asko igotzen dira eta ingurumenean askatzen dira. Ondoan bazaude, ke horiek arnasten dituzu eta toksina asko gorputzean sartzen duzu. Indian urtero 800.000 tona hondakin elektroniko tratatzen dira eta birziklatze honen 80% bide formaletik kanpo egiten da. Jarduera honen eragin sozial, ekonomiko eta ingurumenekoari aurre egiteko, Alemaniako nazioarteko lankidetza elkarteak Indian hondakin elektronikoen kudeaketa hobetzeko konpromisoa hartu du. Erakunde honen zeregin nagusietako bat da legez kanpoko birziklatzaileak arriskuzko jarduera uztea bultzatzea. Esaten diegu nola kaltetzen ari diren euren osasuna, nola kaltetzen ari diren ingurumena, eta nola kaltetu dezaketen euren familia horrela lanean jarraitzen badute. Gizarte eta ingurumen arauak errespetatuz birziklatze lantoki ofizialak sustatu dituzte. 25 urtez, Shastri Parken legez kanpo birziklatzen jardun ondoren, Xabir orain arauen barruan ari da lanean. Nire aitak irratiak eta telebistak konpontzen zituen. Oso irabazi txikiak zituen. Hilabeteko 2.000-3.000 rupia irabazten zituen. 6 senide ditut, beraz oso zaila zen hila amaierara iristea. Ikasketekin jarraitzea ere oso zaila zen. Orain nire negozioa zabaldu dut, birziklatze sozietate mugatua. Ni naiz enpresaren zuzendaria. Oso pozik nago, beste edozein tamainako enpresekin negoziatzeko gai izateagatik. Legez barruko birziklatzaileek errazago dute merkatuetan sartzea eta egituratutako enpresa ingurunean lan egin dezakete. Bertan, birziklatze kate egokian sartzen dira materialak. Egoera berri honetan diru sarrerak handitzen dituzte eta birziklapen eraginkorragoa lortzen dute. Bere egoera legeztatzerakoan, sektore honetan lanpostu berdeak sortzen ditugu. Saiatzen ari gara erakusten, berdetze honek ez duela gizarte eta ekonomia arloetatik urrundu beharrik. Eskala txikian arrakasta dugula uste dut. Erronka izugarria da. Kalkuluen arabera, 30.000 pertsona baino gehiago dira Delhin hondakin elektronikoak birziklatzetik bizi direnak. Eta jakina, ezin ditugu irtenbide guztiak aurkitu. Gutxi gora bera mugatuak diren hau bezalako proiektuen bidez. Baina uste dut, etorkizun hurbilean fruitua emango duten haziak benetan ereiten ari garela.
Espainiako kostaldetik kilometro gutxira, Europa eta Afrika arteko bidegurutzean Tanger dago. Industria eta turismoa hazten ari den gunea den hiriak etengabe erakartzen ditu biztanle berriak. Hiria menderatzen duten mendi gailurretan proiektu ekologiko handi batek ikusi du argia. Afrikako parke eoliko handienetako bat da. 2006an hemen ez zegoen ezer. Tangerreko parke eolikoak 165 aire sorgailu ditu, 35 kilometroko mendigailurrean zehar. Eraikitze fasean, 350 langile genituen, baina lan gehien izan genuenean 560 iritsi ginen. Sortzen den elektrizitateak erantzun iraunkorra eskaintzen die biztanleriaren energia beharrei. Baina batez ere, parke eolikoak lanpostu ugari sortzen ditu eskualdean. Ni txandako burua naiz. Instalakuntza elektrikoak berrazte hartzen ditut. Harro nago, Argindar konpainia nazionalean lan egiteko aukeratua izateagatik. Batez ere, Tangerreko parke eoliko honetan. Amina Zrida naiz, 22 urte ditut. Taldeak berrikusten ditut eta turbinen mantenimendua kudeatzen dut. Guk argi indarra sortzen dugu beroteki efektuko gasak sortu gabe. Hori da nahi dudana. Energia garbia da, beraz zortea dut. Parke eolikoa haizearen baldintza ezin hobeaz baliatzen da. Antzeko leku asko dago Afrikan. Horregatik, azken 20 urteotan, Benuna profesoreak horien ugalketa sustatu du kontinente osoan. Ziur nago energia berriztagarriak gizateriaren beharrei erantzuteko gai direla. Marokoko energia ministerioan erotuta nengoela pentsatu zuten. Maroko energia esportatzaile bat ezinezkoa da. Europako energia eskaria ezin da bertako ekoizpenarekin bete. Hegoaldean berriz, bertako beharrak gainditzen dituzten eskaintza eta ahalera daude. Beraz, osagarriak dira. Proiektu hau berdea izateaz gain oso errentagarria da. Ekoitzitako elektrizitate zati batek Europako merkatua hornitzeko balioko bailuke eta diru-sarrera berri bat sortuko litzateke Marokorentzat. Indian, Marokon edo beste edozein tokitan, proiektu jasangarriek tokiko aberastasuna sor dezakete.